Gaur Jennifer Preston elkarrizketatuko dugu eta haren eskutik ikusiko dugu nola txertatzen diren sare sozialak hedabideetan. Donostiako saltokiak eta errealitate hedatua uztartzen dituen proiektu bat ere gertutik ezagutuko dugu. Hemen dator, nickdutnik. Errealitate hedatua modan dago, baina mundu errealeko erabilera praktikoen bila dabil orainik. Gipuzkoa market adibide ona da, errealitate hedatua hiriko saltokien gida erakusteko erabiltzen du. Errealitate hedatua ideia berritzailea da. Baina oraingoz, ez da erraza, benetan erabilgarriak diren zerbitzuetan aplikatzea. Esperimentu asko aurki ditzakegu. Haietan, kamera erabil dezakegu objektiboak ikusten duenari buruzko informazio osagarria eskuratzeko. Hori guztia, GPS koordenatuen triangulazioa, iparrorratza eta internet konexioa uztartuz lortzen da. Beraz, gure objektiboa leku jakin batera begira dagoenean, pantailan ikusten ari garenari buruzko informazioa eskura dezakegu. Azaldu dugunaren aplikazio praktiko bat, Gipuzkoa marketek sortutakoa da. Hari esker, Donostiako saltokiak ikuspuntu ezberdin batetik ikus daitezke. Zer da Gipuzkoa market eta zergaitik sortu zenuten proiektu hau? Bueno, en realidad es una iniciativa, como te digo, que lo que pretende es potenciar el marketing online. Surge un poco de la reflexión de pensar si cada vez más utilizamos las nuevas tecnologías en lo que son distintos ámbitos de nuestra vida, ¿por qué no pensar en la utilización y las ventajas de estas nuevas tecnologías, pero también para lo que es el comercio de proximidad y para la localización de distintos servicios, pero dentro de lo que es nuestro territorio, y no pensar solamente en comprar pues, en otra parte del mundo a través de Internet. Egitate hedatua erreminta erabilgarria da merkataritza edo hiri baten turismoa bultzatzeko? En realidad el proyecto, la incorporación de realidad aumentada a lo que es Gipuzkoa Market es una nueva herramienta que lo que va a permitir es una nueva utilidad que creemos que da un valor añadido a lo que ya de por sí es la propia plataforma Gipuzkoa Market. Lo que va a permitir a los usuarios, tanto a los usuarios de Gipuzkoa como también a los turistas que nos visitan, el tener de una forma con esta herramienta, tener disponible la información de la plataforma de una forma sencilla en su propio teléfono. En realidad Gipuzkoa Market ya estaba en los teléfonos porque ya estaba hecho el desarrollo para poder acceder a la página desde el teléfono. Esto digamos que es un añadido, que lo que te permite es localizar, estés donde estés dentro del territorio, localizar los comercios y la información que estos comercios y los profesionales tienen disponible en Gipuzkoa Market, localizarlos a través de esta aplicación. Nola dabil erreminta hau arlo teknikoan?
El teléfono tiene que tener GPS y tiene que tener brújula, y lo que haces es descargar simplemente esta aplicación. Es una aplicación que además es gratuita, y una vez que tienes descargada la aplicación puedes acceder a la plataforma de Guipúzcoa Market, y desde ahí, en el entorno de 500 metros, quiero localizar un comercio vinculado con la salud. Entonces nos va a marcar en la propia pantalla los distintos puntos, simplemente marcando con puntos de color, donde hay comercios que cumplen estas características, y posicionándonos simplemente sobre estos puntos tendremos los datos de los comercios que cumplen esas características. Nos irá seleccionando, pues por ejemplo, si queremos una farmacia, una parafarmacia, una óptica, todos los que cumplen un poco, que están en el ámbito de la salud. Sobre la imagen real que está captando la cámara del móvil, nos está señalando los negocios de la actividad que nosotros hemos escogido. Esta funcionalidad también es muy interesante, ya que hace la función de radar y nos indica en nuestro entorno los diferentes negocios que tenemos dados de alta. Accedo a la información que hay en Guipúzcoa Market sobre el negocio, sobre la farmacia, para estos de nosotros. La inscripción, el teléfono. Zertan datza merkatarien parte hartzea? El papel de los comerciantes es fundamental, porque de hecho la plataforma lo que va a recoger es información sobre todos los comerciantes. Es una plataforma abierta a todos los comerciantes y profesionales de Guipúzcoa. En este momento tenemos pues más de 2000 comercios y profesionales que ya tienen incorporada su oferta dentro de Guipúzcoa Market. Está abierto a todo el territorio de Guipúzcoa. Y bueno, pues algo también que es importante y hay que destacar, que bueno, lo que estos comerciantes hacen y actualizan constantemente a través de la propia plataforma son ofertas, promociones que a lo largo de todo el año ellos ofrecen a los usuarios de Guipúzcoa Market. En este momento, por ejemplo, hay más de 200 ofertas que están activas, ofertas que en algunos momentos están condicionadas a periodos de tiempo, a número de ventas que se hayan realizado. Eso, en función del propio producto y el propio comercio, determinará un poco la oferta y la promoción que quiere mantener viva. Zein erabiltzaileri zuzendua dago? Dentro del conjunto de los usuarios, pues habría dos colectivos. O sea, por una parte estarían todos los que vivimos aquí, pero también todos nuestros visitantes, los que nos visitan del entorno más o menos cercano o del entorno no tan cercano, ¿no? Cuando un visitante se acerca a Guipúzcoa, pues entendemos que es muy interesante que previamente, o incluso una vez de que ya está aquí, conozca cuál es la oferta que tiene, pues, del sector comercio y también de profesionales para determinados servicios que puedan ser de interés, y Guipúzcoa Market recoge todo esto. Wi-Fi sare bat lagungarria litzateke era honetako aplikazioak hiritarren artean sustatzeko? Está pensado en la telefonía móvil, con lo cual no requiere de esa red wifi, ya es simplemente con el teléfono ya vas a tener acceso. O sea que en este momento no sería un condicionante el poder tener disponible la red wifi. Garrantzitsua alda aplikazio hauetan berritzea ala hobe da daudenak indartzea? Hombre, yo creo que siempre hay que apostar por la innovación. Hay muchas herramientas que se están desarrollando y lo importante es, apostando por esa innovación, llevarlo a la realidad y sobre todo darles un uso que nos permita, pues bueno, pues a todos los usuarios pues habituales, ver un poco las ventajas o lo que nos va a aportar, pues herramientas de este tipo. Hay que decir que no se requiere ser un usuario avanzado, es una herramienta muy sencilla y lo que da es unas utilidades muy interesantes. New York Times internet eta sare sozialak erabiltzeko aposturik handienetakoa egin du hedabideen alorrean. Jennifer Preston da sare sozialak bere kazetarien eguneroko ogia izateko ahalegin horren arduraduna. Bilbon izan da nonik jardunaldietan parte hartzeko eta nickdutniken aukera baliatu genuen honako elkarrizketa hau egiteko. Sare sozialek gure mundua aldatu dute.
Hurrengo elkarrizketan, sareok kazetaritzan eragin dituzten aldaketak aztertuko ditugu. Badira, kontu hauetan aurre hartu duten hedabideak. Horien artean aipatzekoa da New York Times egunkaria. Jennifer Preston da egunkari horren sare sozialen arduraduna, eta ari galdetuko diogu nola aldatu duen internetek kazetaritza. How social media has changed the world. Well, it's certainly given organizations and newspapers and publishers like the New York Times an opportunity to engage with our audience in ways that we were just not able to do so before. And also for journalists, social networks and social sites have turned out to be very valuable tools for our journalism. For example, now with Twitter, we're able to share with our users on our website a piece of the real-time web. We're able to share news and updates from sources right on the scene of a breaking story in a way that we were unable to do so before. Just in the last couple of weeks, we had a what we call our Moment in Time global photo community project, and what we did was we went to our 600,000 fans on Facebook and our 2.5 million followers on Twitter and said, please join us, everyone in the world, and take a photograph at 11 a.m. on Sunday, May 22nd, and let's together capture a moment in time in photography, in images from around the world. And the response was overwhelming. We got more than 14,000 photographs. People shared their images for several days after that event on Facebook and Twitter. So it was just a great tool, you know, both Facebook and Twitter, just to really engage and involve our users in the creative process. Take a walk on the wild side. Nola lagundu diezaiokete sare sozialek kazetariei haien lana hobeto egiten, eta nolako neurriak hartu behar ditu kazetariak sare horietan? Well, we have encouraged our journalists to be innovative and to experiment, and we have guidelines and we have best practices, but our goal at the New York Times is to encourage innovation among our journalists. But with that, of course, comes mistakes. You know, our journalists have made mistakes. I have made many, many mistakes. And what we try to do is learn from them and share what we've learned and keep on doing it. Zein ekimen jarri ditu martxan New York Timesek sare sozialak sustatzeko? We have multiple projects right now going to the newsroom from our theater group. We just live tweeted the Tony nominations, which was great fun. And we have a project with our Diners blog and with Foursquare. We were the first media organization to work with Foursquare, the geolocation service. Foursquare but Facebook is very important in the coming year because the number of users is now, Facebook says it's 400 million. So the scale is something that that we're very mindful of. Nola kudeatzen ari da New York Times sareko adimen kolektiboa bere kalitatea hobetze aldera? Goal is to bring together what one of my colleagues described as the fractured conversations taking place, about New York Times articles and content and ideas, all over the web, and to increase engagement. Because I think that news organizations and publishers, we really need to move. We've done a very good job broadcasting, but the next challenge and the next opportunity, I think, for everyone is to really focus on engaging and on increasing engagement with our users. Take a walk on the wild side. Nola darama New York Timesek arpidetza bidezko garai berria?
the metered model, the pay model. We did announce earlier this year that early next year we would have what is called a metered model. So what that would mean is, depending on how many articles you read every month, you would begin to pay for them after a certain period of time. So actually, what the metered model, the metered model means for social networks is that social networks are even more important for our website. Social referrals are a small but a very fast-growing source of traffic, and we will, of course, need traffic to our website when the metered model goes up. So social networks are very important to support that goal. Zer egiten ari da New York Times egunkaria bera euskarri guztietara eramateko? Like right from the very beginning, when nytimes.com first launched in 1996, our publisher and our editor at that time made a commitment that New York Times content would be available on whatever platform our readers and users wanted it. If you want to consume the New York Times in a podcast, we can give it to you that way. You want it on an iPad? We just delivered on deadline an iPad app. You want it on the iPhone? We have it on the iPhone, on the BlackBerry. But if you want that great app that comes printed and rolled up in a blue bag delivered to your home every morning, we have an app for that too. It's called the printed edition. One thing that I've learned in my role, which is very important, which I think that for a show about technology is really important for your viewers to hear. The people who have brought many of the ideas about social media and social networks have been our developers. We're very lucky in the newsroom that many of our developers work right in our newsroom with our journalists. And our Twitter account, wonderful little story. It's a fabulous story. The Twitter account was not started by a brilliant marketing executive or a 19-year-old intern or a star tech journalist. The @NYTimes Twitter account was started by one of our developers who in March of 2007 wanted a Twitter feed on his phone. So he set it up for his phone on a server underneath his desk, and it just sat there for a couple of months, and lo and behold, a cleaning crew one weekend knocked over the server, knocked @NYTimes off Twitter, and suddenly we discovered we had customers because there were all of these complaints, people calling the newsroom, where is my Twitter feed? Where is my Twitter feed? So that's how we got started. On Twitter, it was one of our developers who wanted to set up a feed for his phone, and now we have 85 branded accounts, 145 journalists on Twitter. We have 2.5 million followers now on that main account, and there was like one analysis that showed that every 4 seconds on Twitter, there's a piece of New York Times content, out there. So I think it's really important for anyone working in social media, whether it's a company or a news organization, to work very closely with the developers in your organization who, our developers have just been a tremendous source of just inspiration and ideas. From out on the island, in the back room she was everybody's darling. Gaurkoan, jabego publikoa duten beldurrezko filmak ikusteko aukera eskaintzen duen webgune bat ezagutuko dugu. Edonork erabil ditzake lan hauek, helburua edozein dela ere. Beldurtekari buruz ari gara, sarean, hainbat pelikula dohainik eta legea errespetatuz ikusteko aukera eskaintzen duen beldurrezko filmen bideoteka. Joan den mendeko 20 eta 80 hamarkada bitarteko zintak aurki daitezke webgunearen artxiboetan.
Dar egiteko moduko zerrenda honetan klasikoak aurkituko dituzue. Nosferatu, Freaks, The Cabinet of Dr. Caligari eta Last Man on Earth bezalako klasikoak. Baita berriagoak diren beste batzuk ere, noski. Hala nola, Lady Frankenstein edo Night of Living Dead. Jabego intelektuala eta egile eskubideak aktualitate diren garai hauetan, gogora dezagun jabego publikoarenak diren sorkuntza zinematografikoak ere interneten ikusgai daudela. Gaurkoan, Facebookeko aplikazio berri bat aurkeztuko dizuegu. Kirol aplikazioetan espezialista den Campus Deportivo enpresak sortu du. manofthematch.es du izena eta kirolak eta porrak uztartzen ditu sare sozialetan, hainbat kirol lehiaketatan oinarrituta. Pues es una mezcla entre la mítica pelotilla entre los amigos para el tour, que tienes un saldo disponible y tú puedes con ese saldo adquirir determinados corredores ciclistas de la carrera que te van puntuando según sus logros. Es una mezcla de eso con también las típicas pelotillas de bar en las que tienes determinadas preguntas puntuales como cómo va a quedar el Atlético de Madrid contra el Albacete y si aciertas el resultado obtienes puntos. En ese caso en las de bar se obtienen premios, pero bueno, en este caso sería como una mezcla de esos dos conceptos integrados en internet y con la peculiaridad de un carácter especial, con el carácter social y para compartir con amigos, para picarse, para ver tu clasificación con respecto a tus amigos, en el futuro también para poder crear determinadas competiciones privadas, algo así. En uno de los eventos que acabamos de abrir, que es el Mundial, la porra del Mundial de Sudáfrica 2010, el primer premio, pues como veis es un iPad, además de otros premios y otros eventos que tenemos. Pero bueno, si participáis es gratuito y podéis ganar. Meme bat, labur azalduta, gai jakin baten inguruan ematen den erreakzio kateatua da. Der Untergang edo Ondoratzea izena draman filmean oinarritutakoa da memerik ezagunenetako bat. Hitlerren eta bere erregimen naziaren azken egunak islatzen dituen pelikula alegia. Ist nicht in der Bunkeranlage. Was soll das heißen? Sie können Fegelein nicht finden. Dann suchen Sie ihn! Ich will Fegelein sehen! Sofort! Filmearen jatorrizko irudiak oinarri hartuta, milaka internautek pelikularen pasarteetako bat azpititulatu dute azken 2 urteotan. Unerik barregarriena, Hitler bera YouTubeko meme bat dela ohartzen den unea da. Das ist unerhört. Unerhört. Der Russe steckt 5 Kilometer vom Stadtkern. Filmearen egile eskubideak dituen ekoiztetxeak parodia horiek guztiak ezabaditzala eskatu dio YouTuberi. Hala ere, bideoak oraindik daude sarean ikusgai. Oliver Hirsch Biegel zuzendariak berak, behin baino gehiagotan adierazi du, divertigarriak iruditzen zaizkiola bideo horiek guztiak. Baina ekoizleek ez dute gauza bera pentsatzen, eta badirudi hau izango dela YouTubeko meme ezagunenaren behin betiko ondoratzea. Irudimentziotako animazioak asko garatu dira azkeneko urteotan. Disney eta Pixar bezalako konpainia handiek, besteak beste, luzemetrai arrakastatsuak ekoitzi dituzte. Eta dagoeneko, ohikoak dira geure zinema aretoetan.
Orain, Storm izeneko aplikazioa erabiliz, zuk zeuk sor ditzakezu zeure 3 dimentsiotako animazio propioa. Stormek 3 dimentsioko istorioak idatzi, ekoiztu, zuzendu eta editatzeko aukera eskaintzen die sortzaile hasiberriei. Aplikazio honek animazio profesionalerako erabiltzen diren beste software bilduma batzuen antzerako baeak, efektuak eta kamera kontrolak ditu. Orain arte, 75.000 erabiltzaile aritu dira musika bideoak, komedia satirikoak eta beldurrezko laburmetraiak sortzen. Horietako batzuk, gainera, YouTubeko bideo arrakastatsuak bilakatu dira, eta hainbat kasutan, sariak ere eskuratu dituzte. Webgunean erregistratuz, 30 egunez, debalde erabil daiteke zerbitzu hau. Hala ere, gehiago erabili nahi ezkero, hilero $8 inguru ordaindu behar dira. Aplikazio hau beste batzuengandik ezberdintzen duen ezaugarrietako bat bere baitan dagoen komunitatea da. Egileek parte hartzen dute bertan, elkarren artean komunikatuz eta ezagutza partekatuz.